amaitu eta gero ikastolara zuzenean. Baina ze pasatu zen, nik titulu hori nik egin noben ikastolan hasi nintzen 79an, baina nintzen hasi nire tituluagaz. Nik erabili noben Merce Markaidaren titulua. Hori izen zen, lehenengo trampatxoa egin genduna. Zergaitik, nik ezin izan noben momentu aretan amaitu, erabili zaudien nire titulua. Baina, ni baino lehenago egon ziren Ana Mari Elorriaga eta Jaione Goienetxe, gero ni. Eta horra hasikeran badakizu, 7 ikaslegaz, hasi zen ikastolea. Felipe eta egon ziren, jentea batu behar dela eta lanaz handien zaudien, nik uste dut, eta gurasoak ausartu ziren, inok ezekien, hori legala izango zen, ataratzen zen titulazioa ez ezer, eta momentu horretan nik uste dut egon zen kapazitatea ausartzeko olako proiektu baten gaur egun beharko leitikela. Ze gaur egun ziurtasun gehiago topatzen dugu, baina orduen ez, kapazakinen, ongu titulazio barik geldituko ginela, titulazio barik geldituko ginela, eta besterik ez. Ez euskun momentu aretan garrantzirik edo eskaintzez nemoten.